Hiru egun greba hauetan itxialdi bat egingo dugu Atxuriko elizan. Bizkaiko erresidentzietan bizi dugun egoera salatzeko asmoz. Egoera larri honen arduradun nagusia Bizkaiko Aldundia da. Inor ezin du zalantzan jarri zerbitzu publikoa ematen dugula. Funtsezko langileo garela. Borroka sindikal guzti hauek eta egoera honek erakusten duena da zaintzaren inguruko gogoeta sakon bat egin behar dela. Guztiok gure bizitzaren zatiren batean zainduak izateko beharra izango dugu eta gaur gaurkoz ba, zaintza duina jasotzeko eskubidea ez dago bermatua. Balsenekien Bizkaiko egoitzetako langileak itxialdi bat egiten ari garela Atxuriko elizan lan baldintza hobeak exigitzeko. Egoera jasanezina da. Langile bakoitzeko egoiliar kopuru onargarria eskatzen dugu, zerbitzu eta baldintza duin baterako. Inork ezin du, zalantzan jarri zerbitzu publiko bat ematen dugula. Lan baldintzak kudeak eta publikoko zentroetan lan egiten duten langileekin parekatzea eskatzen dugu. Egoitzetako langileak borrokan. Funtsezkoak gara.